Planteatu diren ariketetan feedbacka emateko une desberdinak egon daitezke, azken batean hasierako ikas prozesuan zehar, nun ikasleak edukia lantzen ari den, aukera dago, bai Google Formsen oinarritutako feedback bat emateko ikusten bada, ikasle bat ez dela burutzen ari ikas prozesua behar bezala, kajutak ere gainera horren gaineko laburpen eskaintzen digu eta esaten digu zein ikaslek behar izan duen laguntza gehiago edo behar izan duen denbora gehiago edo ez duen bukatu. Bai, eta kasu honetan ikaslearekin, berarekin hitz egiteko moduan egon gaitezke. Bai. Edo nola ere, gero erronka entregatzen danean, rubrika sistema badago, eta hori Driven dago, beraz irakasle guztiek partekatzen dute, eta bertan kalifikazioa ez ezik irakasleak iruzkinak egiten ditu. Orduan, iruzkinak normalean ikasleari ahoz ematen zaizkio, aurrez aurre, horrela sortzen da komunikazioa, norabide biko komunikazioa, eta irakasleak ere ikertu dezake, zergatik gertatu den, eta inkluso neurri zuzentzaileak ere jar daitezke. Bai? Edo nola ere, batzutan ikasleak behar izaten du informazio hori idatziz jaso, behar bada zuzenketak egin behar dituelako, eta zuzenketak idatziz edo behintzat aholkuak edo iruzkinak idatziz eukitzeak lagunduko dio zuzenketa horiek egiten, eta kasu honetan batetik emaila erabiltzen da, askotan emailez bidaltzen diet, edo bestetik beste aukera bat izan daiteke Google Classroomen bitartez ere egitea.